Haupa, arratsaldeon, astea, behar bezala asteko gure miserien berriz, gure sekretuen berri emanez hasiko dugu. Ze, badakizue batzutan destinuak, karmak, siniste alduzue, nik uste arrazoiren bat edo izango duela, pentsa. Gaurko egunerako hitza alaxi aukeratua genuen, flowa, bai, patxadaz, lasaitasunez begiratu behar geniola bizitzari, baina aste pare bat bada gure gonbidatuak eulien antzera erori eta erori ari direla, gehientsuenak ere gaixotu egiten direlako, horregatik hemendik deialdia eta besarkada hortxe gaixotu diren guztiei, ea osatzen diren. Esate baterako Paula ere gurera etortzekoa zen, etorriko da beste batean, orain sendatzea izango da garrantzitsuena, baina berak surf ekologikoaren aldeko apustua egiten du, eta hori gainera bere pelikuletan biltzen du. Asteaburu honetan ospatu berri da Bilbon Surf Film Festival, eta itsasoan bezalaxe, mendian ere ibiltzen gara, eta itsasoko zinema bezala, mendikoa ere gustatzen zaigu, bada gurean jaialdi garrantzitsu bat, eta haren berri ere izango dugu gaurko saioan. Izan ere itsasoak badu baretasuna, lasaitasuna, eta horrelakoetan ez didazue esango, horko gizon horren gixara, komeni eztenik, eseri, patxada hartu, eta bizitzari begiratu. Bizitzak berak zer esango digun entzun, ze hortxe gure barruan hor sortuko da harmonia eta harmoniarekin batera edertasuna. Koldo Etxeberriaren lana zen hori eta bera 3D teknologiarekin aritzen da. Eta antzeko teknologiarekin aritzen da ere hortxe maskarapean behar bada ez zenuten ezagutuko, baina gure familikoa da, gure saioko kolaboratzailea Carmele Gomez, aurreko batean ere iragarri genizuen zuzenekoan aritzen dela musika entzunez eta entzundako hori gero irudietara nola islatzen duen bertan eraikiz, Bernaola zikloan aritu zen lehengoan eta gaur ere gurean ariko da. Beraz ikusten duzue, gaur arterik ez dela faltako gurean, patxada lasaitasuna bilatzen ere ahaleginduko gara, astea behar bezala hasteko, baina eraiki egingo dugu harmoniatik eta edertasunetik. Horretarako Koldo Etxeberriak argibide batzuk emango dizkigu aurrena. Gero, badakizue, esan dizuet ezta, Mendi Film Festival ere gurean badugula, eta zinebagintzan dabilen jende asko ere bai, Iban del Campo zuzendariak esaterako, bere azken laburmetraia, Ibizan eta bertara ere joango gara, inbidi pixka bat pasatzera, ze Ibiza udararekin lotzen dugu, baina urtean zer ere nunbait eskaintzarik ez da falta. Esan dizuet gero Mendi Film Festivala zerariko garela, bekaldia ere dagoeneko zabaldu dutelako, gaur aurkeztu dute, lan berriak egin ditzan, jendeak, eta horretarako laguntza ere izango dela, eta azkenik Carmele Gomezek erakutsiko digu, bizitza hau beste erabatera ikusten duen jenderik ere badela zorionez. Gogoratu non topatuko gaitu zuen Txiolandian, itzokei bekomarra EITB, eta postontzira idatzi nahi izan ezkero berriz, itzokei abildua eitb.eus. Eta Paulak esan azigun, eta horregatik gaurko atarikoa borobiltzeko kantu hause aukeratua genuen, berak itsasoan murgiltzen denean lasaitasun hori bilatzen duela, eta batzuetan isiltasuna dela lagun izan dezaken musikariko berena, beste batzuetan berriz Nirvana aukeratzen zuela, eta badakizue Nirvana taldearen azalik ezagunenetako bat, haurtxo bat ez da alaxe guretan sartzen denekoa dela, eta kantu honetatik ateratako fotograma da horixe. Come as you are, alegia, zuzaren gixara etorri. Eta guk ere horixe egin behar dugu, aste honetan gugaren gixakoak etorri, eta patxadaz, bizitzari eta arteari begiratu bat bota.
Ikusten duzu lapurreta egin diegula miluzeko lankideei eta haien hieroglifikoen fan amorratua garenez, horixe, omenalditxo bat egin nahi izan diegula lapurretatxo horrekin. Zegu gaizto ez gara. Eta eroiak ere ez, naiz eta jakin badakigun, eroi asko badagoela kaparik gabeko eroiak direnak ere. Eta bakarren batzuk gainera, eroi hoietako batzuk kapa beharrean bata eramaten dute eta osasungintzan aritzen dira. Pandemia garaian horixe azpimarratu genuen guztiok, baina gerora ez ote zaigun ahaztu. Baina zorionez, artista talde bat ez da harta zahaztu eta orduan bezalaxe orain ere omenaldia egin nahi izan diote eta beraik daukaten gauzarik hoberenarekin, artearekin. Eta artista horietakoa da gure lankide eta lagun den Koldo Etxebarria. Arratsaldeon, Koldo. Arratsaldeon. Zer moduz ongi? Ondo. Bai, ezta? Normalean zu hementxe ikusten zaitugu ordenagailu artean, alaxe ematen duzulako eguna, ezta? Etxe honetako grafismo sailean lanean aritzen zarelako, baina bestela ere artelanak eta sortzen, hor ere zure margoa eta zure pintzela ohikoa ordenagailua bera izaten da, ez? Hori da, bai. Ordenagailuaren bidez ere egin daitekela artea, ezta? Bai. Da gainera gero gehiago pasatu da, posibilidade espresioak dire hain handiak, lan asko sortzen dire Gaur egun gainera horrari gara, inteligentzia artifizialak eta haiek ere sortzen dituztela lanak. Gero hariko gara hortaz, Koldo, baina aurrena esan dugu gaur gurera etortzeko aitzakia ekimen interesgarri batek eman digula. Izan ere, artista talde bat elkartu zarete, ezta, Javi Konderen deialdiari erantzunez, pixkat osasungintzan aritzen diren mediku, erizain eta gainerako profesionalei omenaldia egiteko, eta horretarako zuen artelanak oparitu dizkiozue hainbat erietxe, ambulategi eta zentroei, ezta? Bai, hori, pandemia amaitu zanean, haukin genuen propuesta bat, dei bat Javi Kondeko fundazioa, zeunek iten hori gauza honorifikoak, eta iten korrika eta honorifikoak esanez, propuesta bat egingo dutxuet artistei. Zuek donetan baduzu obra bat, ia zelan ikusten duzuen. Ekitaldia aretan zelan medikuek eta zelan egoten ziren lehenengo linean pandemian eta gu zelan geunden beldurri jota etxean, eskutute etxean, beldurregaz. Orduan txalo egiten genien, onartzen genuelako haiek jarri zutela, benetan, beraien bizitza ere jokuan jarri zutela askotan, gu zaintzeagatik eta gu salbatzeagatik, ez? Eta orduan, esker honez, oraindik ere ja pandemia bukatzen ari den honetan edo bintzat iragan kontua dirudien honetan, oraindik ere aitortza horrekin segi behar zutela eta hortarako berena zela zuen artelan horiek oparitzea, ezta? Hori da, eta propuesta itzen zen pandemia eta gerotxo hau. Nipetzat, oin kontestu honetan hobeagoa dela, karo, txalok eta hori guri historian segida kabetan da, gauzek aiztu iten diren segida, eta oin gerrean gauz, eta gero volkana izin zen, gero gerrea, da beti gauz... Galatxoaz, boladaka, ez? Gero beste bolada bat etortzen da, orduko harta azaztutzen gara, eta horregatik ongi dagoela, ez orduan bakarrik orain ere haietaz akordatzea. Eta 12 artista elkartu zarete, eta beste hainbeste artelan, ez? Eman dizkiezue. Hori da. Orden, karo, bananduko dire zentro... mediko zentrotik, ez? Ospitaletan eta alako Bizkaiko zentroetan. Eta izango da proiektu bakarra Espainian zehar, ez da nolako proiektu hori gehiago, eta nepetxo dala oso polite, jentean erantzun eta zelan horrek motibo biek gaitik, ez? Bata, ez aiztuteko. Karo, zetxaloak denporeak aiztu iten dago. Bai, eraman egiten ditu aizeak eta artelanak horre ongo dira eta hor geratuko dira. Hor gertzen dira. Horrek hartu dago artelanak hori testigantza hori mantentzeko rekordu hori, ez? Haiek ikusten dituenak gainera behar bada galdetu ere galdetuko duelako, ez? Zer egiten du artelan honek eta bakarren batek azalduko dio, hor aitortza bat eta omenaldi bat badagoela horren atzean. Arrazoia dagoela hor. Hori da. Zure piezak izatearen poetika du izena, ez?
eta izenburuak ere pista bat ematen digu, ezta? Zer erakutsi nahi duzun horrekin? Bai, hori da, aprobeten nire trajektoria daro atortik lanean ja urteatan, eta da batez be poetika hori guk proiektatzen dugu poetika eta estetikea proiektatzen dugu objektuatan, beha hobeto fijetan bagara, horrek obrak eta objektuak bakarrik dire guri itxartzen dutzuen gauza bat, hau da, poetika hori eta edertasun hori dau norberengan, dau ikusleen eta obrak iten dau bizkortu hori ez, itxartu hori ez. Izpilu gisako bat, ezta? Edalontzia edo ikusi dezakegu, edalontzia ederra izan edo itxusi izan, norberak ze begiekin begiratzen dion, orduan izango dela bat edo beste, ezta? Hori da, bai. Hori da zure lanbidean behin eta berriz errepikatzen den lerroa, ezta? Lerroa, ez. Eta lehen aitorri esan detzen moduen, ez? Anekdota pila bateko zen nik iten dut hori zarriten, ez? Oindala gitxe egon nintzen ikusten el enterro del Condorgaz, el Gorkorena, Toledon. Eta, han barruen, betetan zara, edertasunegaz barrue betetzen da. Arimarentzat ere hori sendagaia bada, ez? Medikuntzaz eta ari garela, artea bera ere bada sendagaia, ez? Sendagaia, ez? Hori. Eta urteen handik, eta plazara, Santa Tomeko plazara urten, eta segitan duzu edertasun hori bizitzen, segitan duzu barruen. Hau da, edertasune obra horretan egon balitz, bakarrik egongo balitz, atetik urtetan zarenean, ja hori tak moztuko behar zan. Hor bukatuko zen. Baina gero zure Baina buruan badu, bai. Zure buruan da zure bihotzean, gorputza guztien. Bai, betirako gogoan duzu gainera, eta askotan aipatzen dugu, halako batean ikusi nuen hau, eta oraindik ere gogoratzen naiz, eta hori ere badela zerbaiten seinale, ez? Eta hori da descubrimiento sensacional. Dala edertasune norberaren ezaugarri bat, eta norberen identidadea, sakoneko identidadea hori dala, hori da niretzat, hori descubrimiento... Hori norberak ze begirekin ikusten duen, horren arabera, atzematen du edertasuna, edo beste sentimendu batzuk ere bai, ez? Lehen esan duguna sosegua, patxada, baina noski, behar du beti poxpolo bat hori pizteko ere bai. Esan nahi dut, ni hartzailea baldin banaiz, nire barruan sortuko da irudia, sentsazioa. Baina bakarren batek eman behar dit horretarako motiboa. Eta hor sartzen da artista, ez? Artistak bai poxpolo hori pizten duela. Hori da. Eta artistaz ari garenan, askotan iruditzen zaigu gainera, pintzelarekin irudikatzen dugu margolaria, baina zuk eskuak ez dituzu zikintzen, zu senyoritoa zara, zuk eskuak pinturaz eta zikindu beharrean, behar bada nekatu egiten dituzu botoiarekin eta arratoiarekin ibiltzen zarelako, alegia ordenagailuarekin. Hori da. Bai, hasi nintzen 80 markadan ordenadoragaz ikusten hauen, nik nahi nuen konzeptua ondo espresatzeko herramienta oso potentea zala ordenadorea, eta irudimensietako ordenadorea. Orduan asko ez ziren ibiliko bat, teknika horrekin, Koldo? Ez, karo, orduen zan, teknika zan oso garestie. Eta bia sartzezeko lagunek, handeko lagun pila bat klaseak emoten, gu ginen lehen gau generazioako lizenziagoak urten ginenak, eta oso karistik ziren. Eta nekan zubertea, ETBek, presupuestoa jaso zuen, eta presupuestoekaz egiten genduen lanak ja, kanpoan, eta ja makina bi bakarri zeuden Espainian, ondino, ATC Madrilen da Animatika Barcelonan, eta nik okin hauen zuberte oso ondie biekaz beharritea, ideak eroan da hango makinekaz itea, ondino makinekaz genak oso garestiak ziren. Hor ikusten ari garen eraikin batzuk esaterako, jendeari behar bada ezagunak egingo zaizkioze garai batean, etxe honetako albistegietan ere, ez, karetan eta alaxe agertzen ziren eraikinak ere bai, ez da, bai Teleberrin, bai gaur egunen, ez? Hori da. Hau ere ETB-ko sarreran daukagu, ETB-ko Bilboko egoitzara datorrenak atxe ikusiko du eskiera mekanikoetan nola dagoen, haundian. Eta hor ikusten dena da, Koldo, eta konstante bada zure lanetan, eraikin horiek eta bai, forma geometrikoak eta dituztenak, baina normalean giza banakoak
Eta banakoak gainera azpimarratuko dut, ze taldeak eta baino normalean edo bat, bi, asko jota hiru, ez? Bai. Bakarrik. Alegia gizona edo emakume edo dana dalakoak gizakia, hantxe dago begira, haunditasunari begira, eta horrek barruan zer eragiten dio, ez? Hori da. Bai. Eta arrazoia da erreza. Hau da, edertasuna experimentatzeko, ez konzeptualmente, experimentatzeko, inok ezin dutxu emon zuri horren aukera. Hori izan behar da gauza personal bat. Hau da, beste batek esango, inaldutxu lagundu edo apuntau, zukiten badozu hau, lortu aldozu beha. Azken batean da ekintza bakarra. Akto kreatiboa beti da bakarra. Eta kontemplazioa da bakarra. Bakardadean kaptatzen dozu benetako edertasun hori. Eta ez da bakardade latxa, da bakardade alegrea, da bakardade alaia, da bakardade poetikoa, da bakardade harmonikoa, poetikoa. Baina alare bakardadeari beldurra izaten diogu bakoldo. Normalean iruditzen zaigu bakardadea txarra dela. Norberak aukeratuta denean behintzat, ez du zertan txarra izan. Bea, personeak inbea dau deskantzatu eta aktibidade fizikoa, ez? Hori olertzen da, ez? Deskantzatu eta aktibidade fizikoa. Orden, gauza bera da, haue bai. Personak inbea dau kontemplazioan, hau da, gogoratzeko gu nor garen eta zaki garen, eta gero hori ikasita, gero mundura urten. Bea horren ikasgaiagaz. Da ikasgai hori ikasten da bakardadean. Eta nire gustatzen jata remarkab hori apurbete iten dorena moden tradizio religiosoak, ez? Beti zeu zer ebokateko, ez? Eta nire gustatzen jata holango espazioak atara ebokitako errealidade hori. Errealidade hori zelan dauen eta guk zelan genezake hartu benetako sensazio hori eta hartu egi hori. Egi hori hartu behar duzu benetan sakonduta hartu behar duzu. Ez da, esan doztiez, norberen gandauela edertasun eta, venga, beste gauza batera, oin zer, nire lagun baten moduen, ez, bia sartezeko irakasle baten moduen, ez? Bai, oin guazen beste gauza batera berbaz, ez horre behar dau. Azkenean edertasunan orain subjetiboa den gainera, ez, bakarren batek esango du, bueno, zuretzat ederra denak, niretzat ez du zertan ederra izan, eta... Hori da, bea, zer pasatzen da, nik nire konsejue da, adibidez, jente agolike, eta badau, jente dauena, nire lanak ez jako zela asko guztetan, badaue bai, ez? Bai. Adibidez, gogoratzen da, zelkarrizketa bat dokin hauen Asier Etxebarriagaz, da, Asier Etxebarrik esateo esten, niri interesetan da hau Kiefer, da, tradizio alemana, eta niri hori, ez? Egon daitela indarra, egon daitela mine, egon daitela sufrimentue. Gertatzen dena da, askotan behar bada badakigulako lan hauek berez makina batek egindakoak direla, ezta? Hauek esango baligukete eskuz egindakoak direla, hoiek ere onartuko genizkioke arte lanari. Batzutan iruditzen zaigu eskuz egindak direnean, sentimendu horiek eta eginda daudela, ez? Batzuetan iruditzen zaigu teknologia lagungarri denean, eta oraintxe inteligentzia artifizialaren eztabaida puri-purian dagoen honetan, iruditzen zaigu makinak egin duen horrekin ja hotza behar duela, ez? Ez dagoela sentimendurik. Makinak horrelakorik ez daukala. Eta da errore, eta denpora gitxien hori aldatu da, baina sakonki. Ze da, animal de costumbres gara. Bitu, nik lehenango premio emoestienean... Mordoxka bat badituzu, por cierto, ez dugu esan, baina hogei bat gutxinez, bai? Baina lehenengo baten emoestienean, egon zan katedratiko bat, niri klaseak emoesten katedratiko bat, Badosa, Luis Badosa, katalana. Eta kusi zaurean kuadure horrenean, hau, akoratu behar dugu. Eta horbildu zanean, eta, ostras, hau ez da pinturia eskuga zinde. Oneri buelta emon.
buelta emon zan gure dago nire kendu, ez dago eskuzinde. Da besteak ezautzen, ez. Besteak egon zan Mejuto, galerista, egon zan beste parteide batzuk, jurauen, eta ez, oneri hau geratzen daula. Eta urteak pasatuta, Luis Badosa horrek izan jatan nire admiradore bat. Bai da. Denporagaz, bera, zemilatu zauen, bera, ezke gara animal de kostum. Bai, baina gero onartu behar da, aldatzeko eskubideare badaukagula. Eta bera, rekonozu zauen, ostras, makinek ez dau, hemen ikusten da, sakontasun bat, hemen ikusten da edertasun bat, eta beti... Makinak bai laguntzen duela, kasuntan ordenagailuak bai laguntzen du, sakontasun irudi hori ematen, marrak eta ere zuzenak egiten. Eskuz egin beharko bat zenitu behar badain zuzenak ez liratke aterako. Baina adibidez, kolorea eta kolore paleta ere uste dut badela nahiko esanguratxo ez da, kolore beroak direlako, zuk erabiltzen dituzuna, kolore biziak ez, eta horre kontraste hori bilatzen alegintzen zara ez da. Hori da, kolorea nahi zauena eta espazio horrek minimalistak, Xabier Sade Gorbeak esatea ostena, ez? Zure espazioak egiten dutxue gizakie protegidu. Ze dire, espazio argiek, nik gurutena, nik gurut espazio ezin daitezela argiek, ezin daitezela akogedoreak, ezin daitezela gizakie hor lasaitasunean eta gitziko elementuekaz, minimoakaz, protagonismo emon gizakiari eta espazioari. Zuk esan duzuna, gizakia protegitu, babestu, zaindu. Ze azken finean zu jartzen duzu gizakia erdigunean, ze zuk aldarrikatzen duzu gainera, eta hori da politia, eta ni uste dut bukatzeko hori izan daitekela lerroburu politia da, arteak zoriontsu egiten duela gizakia. Exacto. Hortan sinistuta zaude. Orduan ikusita zoriontasun beharra daukagula, artearen beharra ere badaukagu, Koldo? Bai, hori da. Lagun betek ez zauzten moduen proiektu honegaz, ezke dau, leku perfecto batean, ze medikuek eta botikek osatzen dori personak eta arteak osatzen dau harima. Arteak osatzen dau barruko, gizakeren barruko tasuna, ez? Horregatik, artearen medikuntza, artearen botika ikusi nahi duenak, orentxe duela aukera, 12 zentrotan, ambulatogi, erietxe eta lakoetan, ikusiko dituztelako Koldorena bezalako beste hainbat artisten lana. Eskerrik asko, Koldo, estimatuta, eta segi lanean, ez? Lana hemen etxontan ere majo egindakoa zara, iaia sorreratik, ez da? Bai, sorreratik. Sorreratik ia, eta zuri zor dizugu, askotan, saio askotan ikusten ditugun irudiak eta beraz alde hortatik gure aldetik ere eskerrak eta aitortza. Estimatuta, Koldo. Eskerrik asko.